guztia zuten elkarte, ba, gombidatzea gatikan, da, zuela noi, ba, horretortzen gatikan. Nik, hogeita mika bai honeta novela idatzen nun, fikzioko novela bada, baina bertan azaltzean datu historikoak eta ba, dokumentatu behia eta benetako adia. Nik pixkat kontatuko izuet, nik novela idazteko orduan, enakan aziran idea, ba, Donostian zutia, zetitua, darreketen buruzko novela bat idaztia. Orduan, kontatuko izuet pixkat, ba, nola sortu zan idea, ze dokumentazio joan nahi nun, eta, bueno, kontatuko izuet ere, ba, novelan, ba, zer gertatzean, zer portzen arte dagoen, eta pixkat, dana elkarrekin kontatuko izuet. Egit esan, nik hasiera batean, ba, teleberri hori ikusten egitzala, eman zuen albiste bat, ba, gazte izen, arkaute inguruan ba, bilatu zituela, ezurrak, soldatuan ezurrak, eta odan aitatu zuen, ba, gazte izeko batallan, ondorin duaz, ala hori, ba, mila sortziron da mainuan, gazte izen gertatu zen batalla. Eta egit esan, ba, jakimina sortu zian, ze egit esan, mila sortziron da mainu beti, Donostiak inotu nun, enun nino ez, Gaztizek egin notu. Eta orduan, ba, bueno, ba, jakin nien horren ondoren joz, ba, pixkat, ba, hori aztertzen hasen izan. Eta, ba, hori, Gaztizeko batalla 1813koa dago baita ere, Espainiako independentzia gerran barruan, eta datu historikoak eta bilatzen azte zenean, ba, segitu nantatzea baita ere, ba, Donostiko ba, zentilua eta erreketa. Orduan, bilak neko elkartu eta zego lakusi nun. Eta, bueno, nien ez Donostiaren izarroztaren ez, baina egin esan, ba, momentu urtan pentsatu nuen Donostian gertatu gai buruz, ba, egin esan enak hila gauz handik, enak hila informazio handik, ba, egin esan ez da horra da egin notu izan duet beti, baina banakin, o Donostian ez dagoena frantzez hasian, o inglez hasian, banakin beten arteko gerra bat izan zara, baina banak hila informazio bat. Eta, pentsatu nuen, ba, hori baita ere, ba, aztertzia, o pixkat, ba, nire indiratu eta jakitia behar benetan zer gertatu zen, ba, zentu zen Donostian, zentu zen kampuan, ba, zerratik anerre zuen, behar benetan, ba, zer gertatu zen, ez? Ba, hori, ba, folklore hortan o tamborra da makarrikan gertu gabe, ba, hori pixkat aztertzia. Eta, bueno, ba, zenitzanen datu historikoak eta bilatzen, ba, egitea zen, ba, dokumentazio pila daukitu. Eta, inuna zen, ba, pixkat, bilatu nuen dokumentazio hori antolatu. Eta ja bai Donostikoa aztertzen hasi hor bai ja sortu zitzaitela idea, ba, horri buruz ba, novela bat idaztia. Zergira esan, ba, bilatu ditun datuak eta bilatu nuen historiak eta ba, asko harretu ninen alde batetik egan, ze enun beti pentsatu izan ba, hortainoko sarraskila gertatu zan ikan, ez hain batalla garantzitzuako izan zian ikan. Eta orduan izan zen, histori bat, ba, benetan abitu ginuna, eta gertatu nuen, ba, egokila izan zitekeela, ba, horri buruz idaztia. Orduan, bueno, egin pixkat, egitea zen, kontatuko zuen, egitea bideoan azaldu gana, ba, ni eskema bagat eta hori jarretu bet. Bueno, mila, beti hori, mila sortziron da mainuan kokatzen du, ez? Baina, mila sortziron da mainuan gertatu dutakoa ulertzeko, ba, historiko zein gertara aztertzen egin bezala pixkat atzeaka jomera da. Orduan, hasi nintzen, 1800 da mailutik atzeaka juten ikusteko, aber, ba, ze testu ingurutan gertatu zen, o gara jartan, ba, ze problema zauen, o jendia ze gertatu zen azken finean. Eta orduan, ba, pixkat atzeaka junaz, aldatu nintzen hori 1800 da laro baita behatzira, dala Frantziko iraultza gertatu zen, amazan duena, egalite, fraternite, liberte, famosua. Eta, bueno, alde batetik hor gertatu zen gauza bazen, ba, departamentutan zatitu zuela Frantzia. Eta hor duan, badibidez, Xumerua, Benafarroa eta Lapurdi, beharnekin bateak, baina sortu zuen, Bepirineoetako departamentua. Orduan, bueno, hor Ipar Euskal Herrian handi zeon diputatu bat garat izan asuna, eta horrek ba, ikusiz guk hizkuntza berezi bat egin dakala, eta administratibo kide ba, desberdintasun batzuk bagen dazkala, eskatu zion Frantziko estatu bai Euskal Departamentu bat sortzia, baina ez zan horre batean eta bertan bera gertatu zen.
gehatu zen. Eta Frantziko iraultza hori hortik aurrera Frantzia ere bai hasi zen, bideoan esan duen bezala hasieran Frantzian bakarrik hartu zen iraultza hori. Baina saiatu ziren iraultza hori basabaltzen eta Frantzia pixka ba koloniala bihurtu zen, Napoleon sartu zen tartean, eta intentu zuen ba, herrialde asko bere ganatzia. Nire novelan baita ere, protagonismo txiki badaka Espainiko inkizizioak. Gara jortan hondik gan inkizizioa zion. Eta adibidez, Frantzia bigarotzen ideiak Espainiar inkizizioa etxetxe zion bat egurtatzen. Berrikia esan guzti, aldaketa batek hartzia esan guzti, ba, horren kontra zion ere bat. Orduan, Espainiko inkizizioak bueno, hasieran pixkat igual zai bezala egotza nabarza egotatzen, baina gero bain intzula, Pirineoetan da hor, ba, vigilantzi berezi bat jarri zuen. Eta, ari ezen ben, Gipuzkoan da, Euskal Herrian da, ba, behar pixkat begatzen zuen, aberrez zentu zauen Frantziko iraultzan ideian alde. Eta, aldeia esatzen ziren batu ziren adibidez merkatariak. Eta adibidez hori Donostian merkataritza handia zeon. Alde batetik arma, bueno, Ameriketakin, Amerikakin, ba, Venezuelatik handori dut Caracaseko kompainia zeon, hor, ba, harreman handia hori zuen, ba, adibidez kakaoa eta oso presio merkien erostu zuen, eta goben presio garestean esatzen zuen. Gio baita ere zauen, mugak eta ba, euskal portutan zauen, eta hori bertako merkatari jantzako ba, oso hona esan zen behortik hori diru asko irabazte zuen. Baina Espainiko gobernu netetik ba, hori mugatu nahi zan betare, mugak eta atzeratu nahi zituen, hor da, hor merkatari netetik handi arazo asko zauen. Eta Donostiko merkatari eta asko interesatzen zitzen, mugatik nahi gertu dutian, asko interesatzen zitzen, Frantzia egin da harreman handi jokitzia. Orduan, zentzu hortan, Donostiko merkatariak eta gehiago zauen Frantzia, Frantzazan alde, Espainioan alde baino. Orduan hor, inkizizioa ba, jarraipen nahi intzun, eta akusazio batzuk eta intzitun. Eta baita ere, beste foko bat izan zen, ba hemen zauen atalde ilustratu bat, ilustrazioan da gara jasan baita ere. Orduan ari ez, ba, askoetikian da, ba, askoetiko zatuntzuak zauen, Bergara maitan seminario bat zen Los Amigos del País, eta hor, ba, bueno, ba, zer lehenengo ba, pertsonai asko zagoen bat ez, ba, Narrosako Markeza, Peña Floridakua, Eluian, Foronda, eta hori dan, hori danek baita ere, ba, ikusi zirua jarraipen bat entzien, eta bat egin baino den joi, ba, kuso zinen, ba, debekatutako liburuak egitziaz, frantzesen aldeko pamfletuak, errebiztak, eta hor dan, ba, bueno, zeon, egoera bat, ba, Gipuzkoan adibidez, ba, jendia gero zen, frantzesan alde, espainolan alde hori. Bueno, hori Frantzia herri gautza inguruan. Eta, bueno, horren adoro gero zen bezala eta bezala, baita ere, Frantzia egitetatu zuen, ba, dio, bere mugak eta osakain ditu, eta beste herrialdiak bere ganatzia. Eta orduan hor, ba, 1700-1700 bitartian konbentzioko gerra izan zen. Konbentzioko gerra hortan, frantzesak ja zuzenian Gipuzkoara sartu ziren. Ba, zan, Espainia sartzeko eta bide zuzena izan zen. Orduan, hasiera baten, orduan, Espainiak gerra deklaratu zion Frantziai. Eta aurreneko ofentziba Espainiak itzun. Orduan, Lapurdiko kostaldeko barriska batzuk eta bere ganatu zituen, 1793an, eta gehoian, 1794an, frantzesa kontratakatu zuen. Eta bere ganatu zuen, ba, bastan, Oiartzun Guarana, Donostia eta Tolosako inguruak, eta garai hortan, beste gauza esanguratu bat gertatu zen baitaren. Garai hartan, Gipuzkoako diputazioa, etzan herri fijo batian egoten, aldatzen jote zen. Eta frantzesak Donostia etorri zianian, gara jortan Gipuzkoako diputazioa Donostia jantzion. Baina alde inberri izan duzun Getaira. Eta Getaira jantzagoela, 1794ko abuztuan lauian,
frantzesekin harremanetan jarri zian, eta esan zenuen, ba, behaiek nahi zuela, Gipuzkoa independente bat aldarrikatu, hobetzat, Espainian alde batean utzi, eta Frantzian, ba, Frantziarekin harreman bat izango zuen Gipuzkoa bat nahi zuen. Baina nahi zuen baita ere, ba, Gipuzkoa zeskan foruak eta errespetatzea. Hor, ba, tirabira asko egon zian. Hasi batean Frantziak esan zuen, Gipuzkoa Frantzian esatekotan, ba, herri beperatu bezala baldintza berdinak izango zitula, orduan Getaiko Diputazioak ez eskua eman zuen, eta bueno, tirabira desente egon zian. Geho, 1795an frantzesak berriro harremanetan jarri zian Getaiko Diputazioakin, eta orduan esan zenuen Gipuzkoako foruak onartzeko presagoela, baina nahi zuen neutraltasuna. Behaiek, ez zuen nahi, bari, Espainian, Gipuzkoa gogarrak Espainian alde jokatzea, bezik eta ba, neutral mantentzia, eta orduan behaiek, ba, biria irikitzia. Azkenian, Gipuzko garran nariak, o harremana frantziakin, ba, bertan bera gehiatu zian. Zer mila zazpironda gara goitan gostian frantziak eta Espainiak Basileako tratatua sinatu zuen. Eta orduan, ba, Gipuzkoa gehiatu zan Espainian barruan. Nire nobelan adibidez hori dago pertsonai bat Diego izan da duntuna, eta orduan bai babeak egiteko dituz esetoko partari da izan zen, eta bueno, orduan gerta hori, gertera hori aprobetxatu nuen, ba, pertsonai bat sortzeko. Bueno, orduan, Komentzioko gerra horren ondorenen, hortikan ja, horrengo gerra horra esanguratu gara esan zen, Espainiako independentzi gerra. Gertatu zela 1808 eta 1808 eta mailu bitartean. Zer hortan, garai hortan, baita ere hontzan, lehenu aipatu zuen garatzen diputatu horrek, ba, beste proposamen bat intzun. Eta horrek, behar nezun, garai hartan, ba, hori, beste Euskal Estatu independente bat sortzia, eta proposamen bat intzun, behar izen berri bat jarri zion, ba, Zazpi Probantziak elkartu eta izan guritzen estatu horri, eta ditu zion Fenizia berria. Eta hori, iparaldeko hiru probantziak izan guriak Tiro berria, eta egualdeko bestiak Sidon berria. Eta hori lehe Frantziak ez zuen egin dut ikinua onartu, eta bertan bera gehiatu zen. Bueno, eta hortikan ja, hori pasatzen da, independentziko gerrara. Orduan, hor, independentzi gerran, Frantzia eta Inglaterran arteko, ba, zera bat izan zen, lehia bat. Eta horrein zuen, egon zen beste, bueno, gerra guztietan bezala tratatu asko gertatu zian, eta hor zen abez, Fontainebleko tratatua. Eta orduan hor, Napoleonek nahi zuen Portugal bere ganatu. Eta orduan, Portugalea iristeko, ba, netan derri horrian Espainiatik pasa hartu. Orduan, intzun Espainiak intratu bat, esanaz, bere tropak Espainiara sartuko ziala, baina Portugal bere ganatzeko bakarrika, ez zula Espainia inbadituko. Naiz da gero ikusi, ba, bere benetako nahi esala Portugal bakarrik ganez, bezik eta Espainia behar bere ganatzea. Tirabira asko gontzian, ze, bueno, gara jortan Carlos Laborrena zehon Espainian errege, godo izan bere ministrua, eta tropa frantzesak eta ja ikusi zanen entziko aztila, etziala ateatzen Espainiatik handa, ba, orduan, gertatu zana zen, Fernando Zazpigarrena zela Carlos Laborrenan zeniak, obligatu zion, bere itai, ba, abdikatzea. Eta, bueno, bio behar intentatu zuen errena izatia, frantzesak iretzen adoz jarri, Carlos Laborrena berriro bere errebokatu intzun bere irabakia, eta orduan berriro erregen jarri zen, eta, bueno, azkenien gertatu zen esan, Napoleonek bere anaia Jose Bonaparte jarri zula errege. Eta, bueno, danodan dugu esela, ba, hori, maiatzak bitean, ja, hori, atxamendu bat izatea, eta orduan hor,
Osea, Jose Bonaparte aldein berra izateu. Orduan, nik egitea zen, independentziko gerra buruz hori enun gehiago behatu izan zen pixkat, bueno, benetan gertatu zen goza, ba, nire egiten esatzen zikentena zen Gasteizeko batalla eta Donostikoa. Baina, Jose Bonaparte hori bere gizon guztiakin, sakeatu zuen altxor guztiakin da, Madriletikan ateratzen ean, orduan, momentu hortan, Wellington generala zeon Portugalen. Eta, behar, Wellingtonek Jose Bonaparte harrapatu nahi zuen. Eta orduan, pasatzea dira Espainiara, Salamankara pasatzea. Eta orduan, bueno, hor, Wellingtonek eta tropa espainiar, inglesak zauen aliatuta portugesakin eta espainolakin. Eta orduan, itelue, jarraipen bat itelue Jose Bonapartei. Orduan, Jose Bonaparte hori Madriletik alde egiteu, Valladolidea jutea, Palentzira, Burgosa, osea, denbora guztia handi joan, iesi. Eta azkenian, ez zaitu beste aukeri gatzen, baina mugaino aliatu eta hortikan alde egitea. Orduan, hori, juntza Palentzira, Burgos, Miranda de Ebro, eta ekainak, 1813ko ekainak emiretzi aldea, ba, Gasteizea iristea. Eta Gasteizen jaur, gertatu zen oso, bueno, izugarrizko batalla izan zen, taktika militar aldetik handa horra ba oso batalla esanguratu izan zen. Eta hor, alde batetik antza beno, Jose Bonaparte eta bere tropa guztiak, eta beste batetik Wellington eta Araba generala. Gertatu zen esan, bueno, tropa giatu inglesak eta espainolak eta izugarrizko garaipena izan zuela frantsesan gainean, eta hor, justu tropa aliatu guzti gauek, Jose Bonaparte erretira dantzik joan bitartian, behaiek pasazien hiri guztietatik izugarrizko zarraski jain zuen. Behaiek bere ganatu zituen hiri guztietan, bat txiki zituen zuen, jendia erarien zuen, osea, ez zan bakarrik, ez zituen frantsesan bialdu bakarrik den. Osea, aldi berian, ba, izugarrizko zarraski jain zituen. Kasu honetan, Gasteizeko kasuan, Gasteiz behar ez duen txikitu. Nik ikusi duguna batekan jartzen zuen, Araba generalak jakin da ordu arte zenbat sarraski eta ba, zenbat pilaketatea intzituen Gasteizea funtzala eta bueno, behar batalla lontzian bitartian da hori ikusi zuenen garaipen abiria zala Gasteiztarra izan ziren iriko atiak eta izteko eta ez ateatzeko behaien etxetatik. Behar egintzen guaztinak, frantzesa baino horra guaziala. Orduan, azkenien ikustea, ba, abiratu horien intentzituare, ba, ez zala jendia salbatzea bakarri, baizik eta altzuen guztia harrapatzea eta altzuen guztia txikitzia. Baita ere, nik pentsatzen eta hori nire suposaketa bat dago, Jose Bonaparte igizizik joala, zamazkin, behak Madrilean da pasazan hiri guztietatik harrapatu zituen guztitia, kuadroak, altxorrak, ibilgailuak, eta ez, bilatu nun dato kuriosotako bat izan zen, ba, Gasteizan jatu zeneako 3.000 ibilgailu zamazkila berekin. Eta gutxi gora gara, 18-25 kilometroko luzera izango lukela, bat abestian atzetik jarreta. Orduan, gertatu zena zen, inglesak eta espainolak eta portugesak altxor horrekin topo intzuenean, ba, gertu zela altxor hori sakeatzen, oza, bere ganatzen. Orduan ez ziren ez dara Gasteiz lagura hainbeste sartu. Eta, bueno, kontatzean ez, ba, bueno, jende pila bat aberaztu ditzen Jose Bonaparteri harrapatu ziren altxorrekin, eta Wellington behar izugarrizko arazoak izan zituen, ba, bere gizonak berriro ba, organizatzen. Ze Gasteizen ia 12 egun egon zian, ba, berriro tropa horiek ba, antolatzen eta martxan jartzen. Eta aldi berian nola pilaketa honiten gehiatu ziren Jose Bonaparte ieziteko aukera izan zuen, ze bestela segurunak Gasteizen bertan harrapatu egon zuen, baina Jose Bonaparte ba, Iruñara aldein zuen. Eta bueno, baita ere ikusteko ba, internazionalki hoze zein oihartzuna izan zuen
duzun batalla horren, ba, Beethovenen eskaini zion orkestrantzako fantasia bat, opus 81, ba, batalla hori, Gasteizeko batalla, eta azpititulua da Wellingtonen garaipena. Ordan beretan, ba, izan zen oso batalla importantia. Bueno, hortik gainera, urrungo oso izan zen, Donostira iristia. Baina Donostiko gana aitatu baino lehenuko baita ere interesatu zitzaiten beste oso bat izan zen, ba, Napoleon. Napoleon figura oso handia da, azterketa pila bat inezke betaz, baina hori antzen zinio mantzina zen, ba, behar sortu zuen armada, behar ditzen zinioa gran arme. Eta ba, baita ere jakin egun, ba, soldatu frantzes horiek aber ba, ze balitzetan zizian, o nudik noen bilizian, baita ere egin bertuela. Eta, bueno, soldatu horiek egin esan, ba, milak eta milak kilometro entzituen honiez, eta behar, gaina asko, no, Napoleona behar, granatne hori usatzeko, eta beti gizonak eukitzeko, horre, soldatu horiek eukitzeko, ba, obligauta zaman baita ere, soldatu izatea. Eta nei, bueno, atentzi, kampaina asko entzitu Napoleonek, batalla asko entzitu, baina bueno, nei atentzi nio mantzinetako basan, ba, Egipto eta Siriako kampaina, eta, bueno, beak inezun, Napoleonek inezun, ba, pixkat Alejandro Magnon da ametza berdin du nahi zunez, da, ba, inezun Egipto guztia eta bere ganatu. Eta, adibidez, han, bueno, soldatu antzako eta Egiptoko kampaina baketa izan zian, ba, oso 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 gogorra. Ze, bueno, bakoan kontzian ari agun pila bat egun zian, joan, bueno, izugarrezko beru egite zuen, bosia eta garrila pasa zuen, ba, zamaskikien uniformiak eta grupa errazian, bertako ez duen ezartako balillo, mamelukua zauen ambianien kontra borroka iten, oso ondo preparatuta zauen, orduan, bueno, gizon asko eta asko, bere, oso, soldadu frantzes asko, behar liburu entzuen, ze, hain baldintza gogorrak zian, eta bere, ba, ez dago nintuta, olako gerra gonduta eta, orduan, asko eta asko, hori, oso bat untzian, o, bere liburu entzuen. Eta gio asko baitare, ba, gaixotasun bat, harrapatu zuen, eta zan, oftalmia bat, ba, hori, itxu gehiatzen zian. Eta, hori adibidez, ba, novela materia dago pertsona bat, Fransua esen hauna, behar hori da, Napoleonen soldadu bat, eta momentu eta Donostian da novela gertatzen, baina behar egon da baita ere hori, bai Egiptoko kampainan da bai Siriakoan. Eta, bueno, bai, aprobetsatu nula baita ere, ba, hori, behar izaera eta hori, ba, ikusteko, ba, ze gogorra izan zan, ze behar ekeze bat ditza gogorretan bizizian, eta hori bizkat, ba, izlatu nahi izan duen baita ere, novelan. Bueno, eta ja zentra honintzen dio baita ere, hori Donostiko, Donostian gertatu zana. Donostian ja zedilua gertatu zanean, hau da, tropara aliatu bat ja, Gasteizeko batalla bukatu eta ja Donostia aliatu zanean, garai hortan, tropa frantzesan buru hemen zeon Emmanuel Rey generala. Eta, bueno, kampuan, hasiera bat egin, hori, Gipuzkoa burutuen duen batalioiak iritsi zian, ba, Jauregi eta Mendizabal da buru ziala, baina goz egituen jatorri zian, ingelezak eta portugaldarrak, eta beren hartu zuen, ba, guztirean agintia. Hemen, Wellington aldatu zuen nintzen, baina gio, dana, tropan buru, Thomas Graham, Sir Thomas Graham, intzan. Eta, bueno, ba, pixkat, abuztuako hogeita hamaik azaltze daudenak, ba, gertatu zen, erreketa, gatiketa hori, baina nintzako baita garri da baita ere esan dira, ja, ekainako hogeita sortzetik an, Donostia zendietuta ontzala. Orduan, ba, garaia egon ziala, ekainako hogeita sortzetik, abuztuako hogeita hamaik azaltze, ba, bila bete, ba, banditzako gorretan bizitzen, zendietuta, eta, ba, benetan ikiterrak da, ba, desente sufritu zuela. Orduan, bueno, fiskat kronologia jarraituz, hori, ekainan hogeita sortzian zetiatu zuen, geho guztalian batian ja, ingelesak ja pasanean zauen, orduan zuzen edo nostile egitxe zian,
Italian amabilean ja, ba, Wellington etorri zan, ba, bere gizonak eta ikuskatzea, eta momentu hortan amabilean gizon zazkan, zazkan tropa aliatuak, eta denez, frantzesak adioz, irumilea bakarrik antzazken donosbilean barruan. Ba, geho, pixkat, hori jarraituz, ba, Euskaldean amazazkenean adioz, ja, ba, San Bartolomeko komentua, ba, burruka gogor bat eman duenaren baitare, ja, frantzesak galduiteuen, Euskaldean hogeian, Ulia eta Txofreko bateriak irilean kontrako eraso gogorra ite hobe baitare, eta ja, ba, hori, Euskaldean hogeita batian, ingelesak eta ja, eskatze joe Emanuel Reirei, Reiri, baina errenditzeko, baina behar ez du, Reik ez du onartzen. Orduan, horren erantzuna aliatu natetik handa, ba, Irunidea eta Boston proiektil, Donostira botatzea. Eta kio, ja, Euskaldean, ba, hogeita bi, hogeita iru, hogeita lau, erasua garen gotutea, eta hogeita bost, Euskaldean hogeita bosteko goizaldian, intentatzen, ingresak eta Donostia jarratzea. Orduan, bueno, ba, izan zen Oswalde generala dibizio bat, mila gizonekin, asalto hau gutea da, eta izugarrizko sarraskia izan zen hori soldatuen artean. Eta azkenian, frantzesak, bori, zabatik egarritu duen. Orduan, hau pixkat, inflexio puntu bat gertatzea zefiluan. Alde batetik, ingelesa, ba, pixkat, desmoralizatuta gehatzea, frantzesak, ba, bueno, morala altu deke, gaina, ba, Soult, Mariskala, ja, mugaldea dator, eta orduan, ba, zetillo hori pixkat, bigun dute eta zetillo izatetik blokeo izatea pasatzea. Eta baita ere, Euskaldeako eta guztien ingresa zulo lortu zuena zen, itxasoko frentian zulo hundi bat itia. Orduan, frantzesak aprobetxatzen behar, zulo horren atzian, ba, beste ezi bat itia, eta pixkat, ba, behar defentzak, ba, pixkat indartzia. Bueno, gio ja, ba, tregua txiki horren ondorenen, augustoko baita zeian, ba, berriro konbarraketak azteia, augustoko baita zazpina, Santa Clara guartia bere ganatzeue, eta ja, bara bakitzeue, augustuako baita maikian, azken erasua eko gola berriro. Orduan, asaltuko garaian, erabakitzeuna da, bueno, hor, bideuan ikusi da bezala, garai hartan Donostia zen hiri txiki bat, kontortua, eta bueno, arrez ez da inguratu bazio. Eta bere lekuik aurren hau zen itxasoko frentia ditzen zitzaiona, zurriola aldea hau zeona. Eta hor da, ingelesak pentsatu zuen, ba, hortikan, egokitzen azala hortikan, hortikan atakatzea. Eta hor duan, hor itxuin zuen, Maria Belian eutia, hor duan, intzuena zen urrumea, baduretatik handa urrumea igaia pasa, eta hor, bilatu zian arazo bat egin zala 9 metroko desnibela zela, orduan asko gertu dutu berri izan zuen arrezita. Orduan frantzesak, ba, bueno, arrezitan zauen, ba, izugarrizko zutia, bueno, izugarrizko batalla izan zen, eta hasiera batean bentzat ingelesak ez zuen lortzen aurrera itea. Frantzesak gogortza guen defentzan, eta ez zuen lortzen. Eta orduan txarrena zen, pixkanaka Maria gora zetorrela. Orduan, ez bat duen azkar zerbait iten, ba, behin irezbide bakarra desagartu gozan, eta gaina zengo zuen erasotzen jarraitu. Orduan, hor gertatu zen esan, Donostian barruan, ba, zulori zehon lekuan, frantzesak zeken hor, ba, behin musikio guztia pilatuta eta izugarrizko estanda bat gertatu zen. Muzio guzti horrek hori estanda ditu. Eta orduan oso sortu zen kaos hori aprobetxatuz, ba, ingelesak eta atakatu dintzuen, guardeko ordu bik handia nola, eta azkenean ordu bete eskasian lortu zuen hori arrezita handik barruna sartzea eta frantzesak erretilean montako gazten du aldea jutia. Bueno, hori izan zen, ba, Donostiara pentsatzen zuen momentua, ba, behaien salbatzaileak iritsi ziara. Ja behin, tropa aliatuak barrura sartu zirenean, ba, Donostiara katezian kanpoa, ba, ospatzea eta ustezko salbatzaileak, ba, zoriontzea. Baina hor, justu kontrakoa gertatu zen. Aliatu hauek, hasi ziren, hasieratik gainera,
ba, jendia hiltzen, etxeta sartzen, lapurtzen, ikusian bezala ba, emakumia bortxatzen. Ez zuen ezer zutik lagan, ez zuen ezer errespetatu. Eta egun guztia, ba, enazte hori pilak eta bortxak eta talapurketen ondoren gau eritxe zanean, egiten zua matzen joan. Brasa berrian zua matzen joan, eta ganeak geobetik zua zabaldu zuen. Tente gatu ziren hori etxe bakarrak izan zian gara jartatzen Trinidadek alia, oain hogeita maika, Augustuak hogeita maika alia bezala ezagutzeana, eta hor zauen, hor zauen soldatu, bueno, ofizialen Britanianan ostatuko etxiak, oza, bende kortzan denitzeko dana, ba, erabat erretak gatu zen. Ez zuen ezerrein, behatek sortze izan parte, ez zuen dio ezerrein itzatzeko. Ba, azte bete horra, ikitia zuten egon zen. Horta izan parte, ez zirioen naga Donostiarrei ikitik anateatzen. Urruko egun arte, bandi bi egun arte, ez zuen bain benik eman. Eta ateatzeneko baita ere, ba, askoei, ba, ondikan zekeen gauza, balorezko egosar gauza, eskatu entzinen. Orduan, zantzen, erabateko sarrazkina eta txiki zitua. Eta, bueno, frantzesak, mota gazteluan barruan, irailak sortzi garte, egon zian, eta azkenian rei generala errenditu entzan. Dana dala, intzun, ba, defentza hona batik handa, ba, hori militarrakin errenditu zen, eta Pariseko Triunfoko garaipen hartuak bere izena, Napoleonek bere izena idatzi zuen, ba, frantziari eskenetako zerbitzu batik handa, eta intzun, ba, defentza hona batik handa. Eta, bueno, hori da pixkat, bani dokumenta horretzen nian, bilatu duna, honei atentzen joan batzina, zehidea zen, ba, dokumentazio asko dago. Orduan, ba, guen ja, nagoela egara pasatuz, ba, azkenean gertatu zitzaiten azan, hain beste dokumentazio, hain beste gauzen nakala, ba, pixkat, enakila nola mugatu. Eta azkenean, bueno, ba, hartu nintun ba, nahi gedina interesatu zitzen ziten datuak, eta, jo, bueno, arduratzen zintezka gauza bazen bat datu historiko asko zagoela. Eta novela bat izatean, banen duk zerbait, harina izatea, bat izatea zerbait astuna, o denbora guztenean fetxak eta datu historikoak eta ematen egon nintzena. Eta orduan, hor nire duda duk ditu, nola ikitu batuko duen novela. Geo baitare, garrantzitea man izan du nino, Donostia jabea irikien. Ze, bueno, guan izautze dugunaz oso ezberdin esan, bat dagoen alde zarra dana, ba, egitea zan oso, ba, ez dakit, bolita zan oso iri, ba, nahi betez, bueno, Frantzeko San Michele goratu izan duet, eta baitare ba, nahi nuen, ba, irikiak bere garrantzitea eta bere lehenko eukitzia nobelan baitare. Eta, azkenian, bueno, pertsonai gutxi batzu daue, badagoe Beatriz, dala Uriako baserri baten bizidan emakume bat, alarguna da, bale noa itatu izuten diegoren alarguna, bere garaian Italian Getaiko Diputazioan parte hartu zuena, Getaiko Diputazioan hortan parte hartu zuenak, bai honera eraman zituen, atxilotu egizan zian, eta bueno, nire nobelan hori izlatu nire izan hon baitan, eta Beatrizek daka alaba bat, Graziana izena duna, eta bakrazienak justu ez du baserrean bizi nahi, etorri nahi du Donostira irila bizitzea, o bestela Venezuela erako nahi du. Hor, amala harteko tirabilak azaltzea. Eta Beatriz, bere garaian petrikilu bat izan zen, nioke baik izizioak egin, arazua bizan zitun baita ere. Orduan, nobelan ardatza da, Frantzua, dela soldadu frantzesa, Beatrizen gana guretzea da, bere gaxotasuna, bere begitako gaxotasuna zendatzeko eskatzea. Eta, bueno, Beatrizek ja nola arazo asko izan zituen inkizizik jokin hori, ba, erabat lagata daka, eta gaina soldadu frantzes bat zendatzea eta, ba, izugarrezko reparlo gaten jo. Eta, bueno, horre, Frantzuazeko obligatu ditugu, ba, behi laguntzea, zebestela esan dilo, ba, bea eta bere alaba eta irimoitura. Eta, orduan, bueno, ba, Beatrizek, laguntza eskatzen jo, bere koniatai dara patxika izen hau, eta da Donostian bizitzean monja bat. Eta horren,
laguntza eskatzea etortzeanean, ba orduan hirira etortzea aplikatzen duzu, Beatrizek ez du nahi. Eta orduan hirira etortzean, justu, ba bueno, kokatu dut setiluan da fetxa hoeta, eta orduan horrek aukera ematen, ba Donostiako ba setilua eta bertan gertatu zena eta pixkat kontatzeko. Eta gero, bueno, bat datu historikoak eta sartu ditut karta txiki batzu moduan, ze dago bat ere Napoleonen espioi bat, eta espioi horrek, ba, Napoleonek karta bidatzezkio esanaz, ba, bere tropa egoera zein da, nola dikoan, eta zer bertatzean. Eta pixka hori da, okuita maika barien eta.